garaipena zuretzat Artibai Challenge honetan markatuta geratuko da. Aurtengo edizioa zalantzarik gabe atzoko etapa bertan berak ditu zelako, baina gaurkoak ere bazeuen bere muina eta elkarrekin iritsita, azkenean Lekeitioko barrujupekoa erabakigarria izan da. Nola junda gaurkoa? Bai, hori da, egia esan, karrera nahiko lasai hasia. Eta ja, batez milkurbasen karrera asko estiratua eta ritmoa desente igua, hor kolokazioa oso importantia izan da, batez latiguak ez jasotzeko. Eta ja, bigarren milkurbasen sartu ganean eulenekoa jarri dira tiratzen, eta ja, lehenengo aztarrika baino lehenuo maite junda tiratzen aztarrika egotzen hasi arte, eta hor ja deskansi bat geho Lidiak arrankatu du eta koronatu deu 3 metro batzukin, eta aldapa bera mantendu geha eta ja bukaeran metro batzu zezkan Lidia, baina harrapatu deu. Eta ginean neira Lidia tani, eta jotziera kiet batzetik harrapatu horretik eta azkenean irabazte lortuet. Etapa bizia, baina arresko handirik gabe zuretzat, azken finean nahiko kontrolatuta eraman dezu dana, eta ez zegoen ez dara puntu zehatzik bat arteak irekitzeko. Bai, egia esan altzu nahi izan erabakigarria igual aldapa bera, baina nik uste bajada etzala txarra eta ezautzen nun, orduan seguru sentitu naiz. Eta baita milkurbasen toki ezaguna zen ja karrera behin baino goietan horti pasadalako, orduan karretera ezagunak zian ezako eta nahiko kontrolatuta junda karrera. Zorionak irate. Eskerrik asko.